Kaixo eta ongitorri guztioi, datuetatik tiraka saioaren atal berri batera gaurkoan ere datuz, analisiz eta bizipenez betetako saio batekin gatozkizue, denoi eragiten digun gai baten inguruan hitz egiteko. Denoi eragiten diguna eta gurean behintzat gainbeheran doana lehen sektoreaz hitz egingo dizuegu abeltzantzaz eta nekazaritzaz. Eta esan dugu beherantza doala eta ez dugu esategatik esan datuek horixe erakusten dutelako. Hala, 1989-tik 2024 bitartean, Debagoieneko etxalden ustiategien 181,5 galdu zen. Baduzu baserririk? Bueno, bai. Eta zer daukozu bertan? Ondionez ebez, dago dana konpontzeko eta lana itxeko. Ondion ez dauko ezer, baina gero epiniko gortu bat. Ezagutzen duzu baserritarrik, lehen sektoretik bizidan pertsonarik? Ba, gutxi dare, baina badare. Hemen bedoinakua, eta merkaura etortzen die bi bedoinakuak, bero beste bat bergakua, bai, baina gutxi etortzen die. Ez dare asko. No. Ez. Eta ezagutzen duzu baserritarrik, lehen sektoretik bizidenik? Sí. Bai, ez oso gertuko denik, baina bai. Bueno, baserria nire gurasoana da, baina dazkagu behorrak, behiak, ardiak, txerriak, eta gero aparte nekazari bezala, patatak, lekaleak, eta bueno, gero garila eta. Ez. Eta ezagutzen duzu baserritarrik, lehen sektoretik bizidenik? Batzu bai. Ezagutu bai. Ni baserrian jaio nintzen. Ez daukat baserriri, baina bai, badaki zer dan mundu hori. Goazen gaurko lehenengo datuekin. Eustaten daturik berrienek 2024ko urteari egiten diote referentzia eta horren arabera, lehen sektoreko 9.408 ustiategi daude Euskal Autonomia Erkidegoan. Horietatik ia 3.400 Gipuzkoan daude eta 400 inguru, zehatzago esateko 402 Debagoienean. 25 urte atzera egin eta 1989ko datuak 2024ko datuekin alderatuz gero, ikusiko dugu beherakada orokorra izan dela. Euskal Autonomia Erkidegoan 39.000 ustietegi inguru zeuden 1989an eta horrek esan gura du 176 desagertu egin zela 25 urtetan. Gipuzkoan epe berean izandako beherakada zertxobait txikiagoa izan zen, 172,5koa hain zuzen ere. Debagoienean aldiz, kontrakoa desagertutako ustiategi kopurua handiagoa izan zen 100etan. 1989an 2.169 ustiategi zeuden gurean, 2024an aldiz 402. Horrek esan gura du, Bailarako lehen sektoreko ustiategien 181,5 desagertu dela. Baserritik ezin da bizi. Dana da merkia, lan asko inbieda, gero denporia ona inbiedau. Udan, tomatiakin eta holan, bai, baina neguen letxugakin zer, eta porruakin. Tozuetaratzen bizimodua. Jeitsiera hori zergatik uste oso gertatu ahalko zela? Kanpotik etortzen da berdura asko, eta esaten da merkiagoa eta jentia badakizu. Yo normalmente compro baserritarrak eta baina hainbeste. ¿Tanto ha bajado esto? Pues no sé, no lo puedo... Pues igual por el tema de la rentabilidad... Ez dakit, akaso errentagarritasunagatik izango da, eskaini barzaion denboragatik. Gaur egun jendeak gogo gehiago du aisialdierako denbora izatea norberarendako lan egitea baino. Gizartearen aldaketak horretan guztian eragina izango zuela uste dut. Normala da, azkenean bai diru laguntzan aldetik eta, bai, oso pobre dago eta hori, azkenean normala da olako jetxira hotia eta, gure eskuan ez, gazteen eskutan, baina, normala ikusten dut. Bueno, pues, igual un poco fuerte. Apurba gogorra iruditzen zait. Akaso jendea fabrikan hasi da lanean eta horrek ez die interesatzen. Daramagun bizitzarekin normala dela, lan asko da, eta itxuriaz ez du ematen bizitzeko batzutan. Beste batzutan bai, baina
hortira, niretzako, Zer iruditzen jatzu jaitsira horrek? Bueno, azkenian produktua saltzia zailagoa da eta aukera daude merkeagoak, barazki merkeagoa daude salgai eta bueno, kompetentzia hori zaila da salbatzea. Eta bueno, horregatik, diruagatik azkenian. Deba Garaia Landa Garapen Elkarteko teknikari kudeatzaile Garikoitz Aiesta izango da gaurko saioan zehar emango ditugun datuak hobeto ulertzen lagunduko digun bide laguna. Eta hauxe esan digut Debagoieneko ustiategi kopuruaren beherakadaren inguruan. Egia da, 25 urteetan, orain 25 urte genuen baserri kopuruaren 18% beste ez daukagula jarduerari dagokionean martxan, hau da, beste gainontzeko guztiak erori egin dira. Datua oso gogorra da, errealitate baten islada da, eta jakitun garenak, izan hemen Landa Garapen Elkartean, zein inguruko erakunde eta eragileetan. Eta inguruko eskualdeetan ere, diferentzi, tendentzia zoritxarrez, azken 2 hamarkada terdi hauetan hori izan da. Batzuetan datu gogorragoa, gurean adibidez oso gogorra, eta beste batzuetan zehose apalagoa, baina tendentzia orokorra da Euskal Herri mailan eta Euskal Herritik atere beste bai. Eta beherakada horren inguruan dauden arrazoien inguruan galdetuta, hainbat zerrendatzen ditu Garikoitz Aiestak. Motiboen artean dago esaterako konparazio taula berdinean, Debagoienean industrializazioak izan duen ezarpena. Lehen sektoreak baino lanpostu egonkor eta erakargarriagoak eskainiz, bai ekonomikoki eta baita lan baldintzei dagokienean ere. Europako politikek baserrien espezializazioa bultzatu izana da beste arrazoietako bat, garai bateko baserrien dibertsifikazioa kaltetuz. Landa eremuan eman den zerbitzuen galera ere hor dago. Eremu hiritarra eta landa eremuak geroz eta urrunago egotea da motibo bat. Gero eta urrunago, bai bizi baldintzei eta baita zerbitzuei dagokienean ere. Lurraren eskuragarritasuna lortzeko zailtasunak. Lehentasun gisa aisialdia gero eta pisu handiago izateak, eta nekazaritza kulturaren transmisio falta dira Aiestak aipatutako beste arrazoietako batzuk. Ustiategiak, etxaldeak, baserriak egoteak gauza bat da, baina horietako zenbat bizi dira bertan hazi edo landatutakoetatik? Profesionaltasunari buruz hitz egiten ari garenean, Gipuzkoako Foru Aldundiak, Gipuzkoako aldizkari ofizialean urtero ateratzen du Gipuzkoako lurralde historikoan dauden, nekazaritzan dauden ATP-en zerrenda. Eta ATP figura hori da baserritar horien dirusarreren gehiengoa, hau da, 151tik gora nekazaritza edo abelazkuntzatik datorrenean. Debagoienari dagokionean 54 ATP dauzkagu. Orduan, 210 etxalde horietatik 54 izango lirateke profesionalak. Horrek ez du esan nahi, bakarrik nekazaritza edo abelazkuntzatik bizi direla etxalde horiek. Kasu gehienetan hala izaten da. Baina ez dugunez datu zehatz hori, kontuan izan beharko litzateke 54 horietatik erabat nekazaritzara bideratuak zenbat diren datua ez daukagula. Baina, behintzat kontuan izateko, eskualdean martxan dauden baserrietatik 110, gutxi gora bera, profesionalak lirateke. Horrek argi adierazten duena da, Gipuzkoan nahikoa orokorta generalizatuta dagoen errealitate bat, Debagoienan are gehiago, eta hor berriz ere goaz Debagoienako izaera industrialera, Debagoienan lehen sektoreko titular gehienak jardunbide mistoan dihardute. Termino ekonomikoetara joaten bagera, Debagoienako lehen sektoreak duen pisu espezifikoa 102koa besterik ez da. Eta zifra hau, gehiago edo gutxiago, aldameneko eskualdetan ere antzekoa da. Eusko Autonomia Erkidegoko Eusko Jaurlaritzako datuen arabera, 104 da, 3 probintzien artean ematen dena. Jarri dezagun orain fokua ustiategien nolakotasunean. Zer da euren lurretan nekazariek landatzen dutena eta zelako abereak dituzte? Bas gaitezen nekazaritzatik Debagoieneko 349 baserritan lantzen dute lurra. 352 baserritan belar laboreak, hau da barazkak eta lugorriak daude. 152an zurezko beste labore batzutarako dituzte lurrak. 152an frutarbolak dituzte, 18an mahastiak eta 2 olibondoak.
Abeltzantzaz hitz egiten badugu baina, zeintzuk dira Debagoieneko ustiategitako abere ohikoenak? Zemotako haziendak uste oso diela ugarienak Debagoienak. Zaldixenak, ardixenak, behienak, esan 3 animali horreitatik, edota zein dan gehien errepikatzen dara? Gehienak, ardiak, eta gero jaskuak eta hori, eta zebe gehiago. Bakaz, no? Behiak ez, ardiak ere bai. Euskadin, ikusten dudanagatik, behien eta ardien artean egongo da. Entre vaca y oveja. Esango nuke igual esnetako behiana? Ez dakit. Esango nuke, Pues las vacas igual. Usteot behiena. Hombre, nik zelaietan eta ikusten dena da ardixak. Gehiena ikusten eta ardiak. Eta zaldiren bat ikusten da, baina behiak eta ez ditut ikusi inoiz. Bueno, bedoinaldian behi batzuk ikusten dira, baina bueno, gehiena ardixa. Datuen arabera hori, zaldien ardie gehien errepikatzen dienak, bigarrenak ardienak eta hirugarrenak behienak die, bai? Zaldienak? Baina hori jateko? Zaldixen granja. Ja, granja. Ja, bai. Ondo pentsate jan. Sí, porque no ves, no sé, el caballo o sea, dónde se deriva la crianza del caballo, sí. Bai, ez dakit gero nora doan zaldiek eztea. Kontsumurako? Ez dut hainbeste kontsumo ikusten, ez badatze herrira Frantziara eramaten dutelako. Hor, zaldiaren okela asko jaten da, harritzen nau bai. Emangotzu datua eta da lehenengo die zaldienak, bigarrena die ardienak eta hirugarrena behienak. Azkena. Bale, oso ondo. Segidan emango ditugun datuak akaso harrigarriak egingo zaizkizue. Izan ere, Debagoienean, zaldiak dituzten baserriak edo ustiategiak dira ugarienak, 330 guztira. Ondoren, ardi haziendak datoz, eta gero behi haziendak. Gutxien txerriak dituzten ustiategiak dira, beti ere Eustaten arabera. Abelburu kopuruari dagokionez baina, egoera bestelakoa da. Ardiak dira ugarienak, 10.500 abelburu baino gehiagorekin. Debagoienean dauden behiak 5.000 inguru dira, zaldiak ia 1.700, hauntzak ia 1.400 eta txerriak 512. Sailkapena baina erabat aldatzen da hazienda mota bakoitzeko bataz besteko abelburu kopuruari dagokionez. Hala txerri haziendetan bataz beste 85 txerri daude. Ardi haziendetan 34 ardi eta behi haziendetan 23 behi. Zaldi haziendetan aldiz, 5 zaldi besterik ez daude bakoitzean. Errealitate bada azken urteetan ganadu larria deitze zaion hori eta hor leudeke zaldi eta be hor haziendak gehitu egin dira. Eta gehitze horren arrazoi desberdinak egon badaude, bere garaian, orain urte batzuk, diru laguntza batzuk izan zuten gehitze horretan pisuaren zati bat, gaur egun ez dago errealitate hori, baino baita ere kontuan izan beharra dago, aurreko puntuan komentatzen nuen gizan, behien kasuan esaten nuela, baino zaldietara ere erabat ekiparagarria da, lur eremu asko daukagu larretarako gaitasuna dutenak. Izan larre irekiak zein zuaitzarteko larrediak ere, edo komunalak deitzen zaien horiek, ez? Orduan, azkeneko urtetan bai ikusi izan dela hazienda hauen gehitze bat, zertxo bait apalagoa behien kasuan pasada dena eta beti ere ulerbegi esaten ditugun zifra hauek direla termino orokor edo egungo egoera medioa oinarri bezala hartuta, esne behi ikuiluak gutxitu egin dira eskualdean nabarmen, eta horrek ekarri du kopurua ere murriztearena. Baita ere esan beharra dago, datu estadistiko hauek emateko garaian espezieka egiten dela banaketa. Horrek ez du esan nahi, eskualdean ditugun baserriak batzun direla behienak, besteak zaldienak, besteak txerrienak, baizik eta hori da. Hazienda edo espezie desberdineak barneratuta dauzkagu eskualdean ditugun baserri gehienak. Naiz eta estadistikoki beste trataera bat eman, ez? Eta txerri hazkuntzari dagokionez, evidentea da oso txerri hazienda gutxi ditugula. Garaibateko baserri dibertsifikatu haietan askoz ere zabaldua zeuden,
dudari gabe, baino kopuruan dago aldea, ez? Eta hemen dago lehen komentatu dugun espezializazioa. Espezializazioak ekarri du, txerrien arloan, oso etxalde gutxi izatea eta gutxi diren horiek kopuruz, txerri kopuruz, kopuru nabarmena izatea. Baserritarren profilari begiratuko diogu segidan. Hala, kasu honetan 2020koak diren Eustaten datuen arabera, usteatekin buruek edo titularrek 57,5 urte dituzte. Titular horien 74,5 gizonezkoa da, eta 25,5 emakumezkoa. Eta Debagoieneko profila ez da oso ezberdina. Momentuan Debagoieneko baserritarren profil medioa litzateke 57 urteko gizonezkoa. Eta hori horrela da, momentuan. Baina horrek ez du kentzen, azken urteetan, era apalean baldin bada ere, ikusten hasiak garela, ekoizpen arloan gazte belaunaldi bat barneratzean doan neurrian, eta hau, datu estadistikoetan momentuz hori ere egia da, ez da asko nabarmentzen, alde nagusiena titularraren figuran dela. Hau da, geroz eta emakumezko titular gehiago ari dira barneratzen sektorean, eta baita ere aldatzen doan beste gauza bat da baserriaren tipologiarena, edo baserriaren kudeaketaren tipologiarena. Orain 25 urte ohikoena zen batez ere gizonezkoa, naiz eta emakumezkoak ere bazeude, nola ez, baserri horren titularra izatea, hau da, proiektu unipertsonalak izatea, eta gaur egungo errealitatea da, badaude proiektu unipertsonalak, nola ez, baino kolektiboan, jardunean planteatzen diren egitasmoak ere urtez urte, geroz eta gehiago ikusten ditugu, eta horren arrazoi nagusienetako bat da, sektorearen duintasuna ere bilatzen dutela titular gaztek, eta finean norbere lanbaldintza duinagoak ere izatea, ez? Zaila da, zu baldin bazera baserritar unipertsonal bat, edo oporretara joateko, edo baja bat kubritzeko zailtasunak izaten dituzu, badaude ordezkapen zerbitzuak horretarako, baina ez da bide erresa. Aldiz, kolektiboan planteatzen den egitasmo batean, beti badago maniobrabilitate edo margen gehiago. Nekazaritzan eta abeltzantzan dagoen errelebo falta izaten da askotan izpide lehen sektorearen arazoen inguruan berba egiteko orduan. Eta horren inguruan, eta horri buelta emateko dauden ekimenen inguruan egingo digu segidan berba, Gariko Itzaiestak. Hainbeste baserri ari zaizkigu urtez urte isten, iharduera galtzen, estadistikoki oso zaila dela azaltzen zaigun errealitatea. Eta horren islada da, datu objektibotara joan da, lehengo urtean, eskualde guztian, Debagoiena guztian, gazte instalakuntza berri bakarra eman dela. Hau da, hori oso zifra txikia da, krudela eta gogorra, eta zerpentsa eman beharko ligukena. Erakunde publikoak ekimen desberdinetan ari dira, Eusko Jaurlaritzak lehengo urtean publikatu berri zuen errelebo estrategia martxan dauka, hor bilatzen dena da, EAE mailan, hau da, 3 probintzietan martxan dauden eta erretiroa gertu duten 1500 baserri, etxalde, guztialekuren erreleboa bermatzea. Baita ere, urte askotako esperientzia duen gaztenek ekimena ere martxan dauka Eusko Jaurlaritzak, eta maila bat bera joaten bagara, Gipuzkoan gaudenez, foru aldundiak ere esperientzi edo egitasmo desberdinak dauzka. Berriena adibidez, orain gutxi orain 2 urte martxan jarritako baserritar misto profesional figura, non eskualde honetan titular batzuk interesatu izan diren eta egitasmo horren parte barneratuta dauden, Gipuzkoa mailan 6 landa garapen elkarte gaude, horietako bat gurea Debagaraia, eta 6 landa garapen elkarteok Landaola Federazioa osatzen dugu. Eta Landaola Federaziotik iparraldeko esperientzia oinarri hartuta pasaden urtean Trebatu Gipuzkoa ekimena jarri genuen martxan, lehen belaunaldi bat atera dugu, eta orain lanean gabiltz bigarren belaunaldi bat ateratzeko nahiarekin errelebo horren hildoan lagungarri izateko. Eta eskualde eskalara jaisten bagara, Debagoienara, hor daukagu eragile desberdinen artean martxan jarritako Tokisan egitasmoa.
astapenetan dagoena, baino aurten lehen gazte belaunaldi batekin formazioan eta praktikan hasiko garena. Ezin dugu ahaztu, nekazal politika eraginkorrena norberak bere etxetik hasita egiten duela. Ze ahora eramaten dugun horren araberako lehen sektorea eta baserrigintza izango dugulako eskualdean, ez? Imaginatzen dugu lehen sektore bariko debagoiena edo Euskal Herria? Ze ondorio ekarriko zitsun lehen sektoria desagertziak. Pentsau oso txarto, ez duguko amengoa zebez. Eta kanpoko erosen bihar de Marruekos, eta menekutzen modu, hobeto. Joño. Pues hombre, lo primero yo creo que sería el tema del entorno de los montes, de todo lo que estamos acostumbrados, por lo menos en Euskal Herria, el tema de... Lehenengo eta behin, mendiaren inguruetan ere egingo luke. Euskal Herrian, mendi garbiak, larreak ikustera ohituta gaude. Urkulura de Urbiera buelta bat ematera bazoaz, dena oso zenduta ikusten dugu. Ez dut uste baserrek desagertuko liratekenik, baina kaso, baserreak beharrean txaletak izango lirateke. Ez litzaidake gustatuko. No me gustaría, además, no me gustaría. Pentsatzeak tristura handia mateit, azkenean hortaz bizi, uni familia eta beti bizi izan dia horretatik, eta izango zen lotxagarria eta oso tristura handia egia esan, bai. Desastre total. Hemen bintzat desastre total. Baina, ordezkatuko dute eta ekarriko dute beste sektoretik eta iarekin eta hori ordezkatuko digute jateko elikatzeko era eta guztia hori nik pentsatzen dute oso kontrolauta dagoela pentsat horrengora begira. Kriston pena. Kriston pena, zeatik da galera oso ondia. Eta konturatuko gara, benetan, gertatzen bada guztiz desagertzea, gogoratuko gara ze pena, baserria galtzia, eta hori, berdura zoragarri horiek, eta aukera hori izatea. Egoera baikorra ez den arren, badira oraindik ere gaur egun lehen sektorean aritu gura duten gazteak. Horixe da esaterako, Gomiztegi Artzain Eskolako azken ikasturtean bertan ikasten ibili diren 12 lagunak, bereziki promozio gaztea osatu dutenak. Eta horixe da baita ere, Izar Ruiz de Austrik segidan ekarriko digun kasua ere. Lehen sektoria eta errelebo falta, kezka handixa da baserritxar askondako, baina badaz ondion gazte batzuk erabakitzen dabienak lehen sektorea diketia, eta horreitzako bada, Aratz Bergararra, 19 urte, gaixo Aratz, zer moduz? Oso ondo, oso ondo. Gaur zure lanlekuan gaz, ez da, Behialden, zein da zure egunerokoa hemen txelanien? Hori bai da segun. Oin egunero itxendian gauzatzu dare, izaten dala ordein hau, gero jaten eman eta tokatzen danean insemina hau, gaixori danean tratau, eta gero dare itxendianak egun batzutan, zauko jarrita egun batzutan inbardianak. Adibidez, astelenetan, itxenda honek barruan darenean eta ze beti ez diagoten kanpuan. Azkenean eurixe itxenda denean eta barruan egon bardia, eta itxendau horrei oia garbitzu, botatze jake zikua, zerrina botatze jau, gero aste hartetan itxe jake txalei, aste azkenetan berriz itxe jake, ostegunetan itxenda txala bebai, eta ostiraletan berriz honei joiain. Eta gero daren noizbengakoak, etortzen da veterinarisua gestante daren edo ez behiratzera, gero bebederua garbitzu. Lan desberdin asko egunero, suposatzen da. Hori da, bai. Astelenetik domekara. Zelakoa die lan aldixak, jornada horrek zelakoa die? Gugitzen dugu astelenetik ostiralera egun bat goizeko ordeinua, tatzaldekua eta beste egun bat tatzaldekua. Eta goiz ez daukazunean etortzezak goizian goiz, bosteretarako eta juteza ordu batetan. Eta gero atzaldez itxen dozunean, itxen dozu diltzeza hona 8 eta martxa itxen dozu 8, baina erdixan daukazu 3-4 ordu bazkaltzeko nahi dozun etxeko.
eta gero azte bukaretan da, etortzezako izgoizian, 5:00-etarako, eta martxetzen dozu, bukatzen dozunean lanak izaten dela segun zegarran jaten bai, desberdina da. Baina gero baduketzu, aste bete jai. Hola itzen dugu lau aste lan, eta gero aste osoa 7 egun eukitzen dugu jai. Deskantzetako denpori eukitzu duzu, suposatzen dut. Zer da gehien guzteta jatzen zuri lan honetatik, zure egunerokotasunetik? Azkenean zare naturan, zare... Zura irera, igual. Hori da, bai, herritik urruti, bai, eta itzen duzun konexioa beixekin, azkenean zare berean bizitza ikusten, zoiaz ikusten zela, azten dian, ere bizitza zela doian aurrerut, eta azkenean hori da, politxena. Suposatzen dut gainera badukutzela hori izan duzu, hemen kooperatiba bat zarie eta langile asko zari, suposatzen dut badukutzela alde horreik, Lankideekin partekatzeko momentuak, animalixekin egoteko momentuak, eta baitza bakarrik animalixekin eta naturan egoteko... Hori da, bai. Hortuan hirurak tartekatzen dituzue. Hemen denporia danerako da. Gazte batzuk bazase hemen inguruan, ezta? Justo hemen behialde kooperatiban? Bai, hemen 35 urtetik berakuak izango gaia... 10, igual gutxitxuo, baina bai, desente bai. Baina berez perfil hori, nik uste dute jente nagusixakin lotu izan da. Bai. Derrigorrezko ikasketak amaitxu, eta Fraisorora nekazaritza eskolara joan zitzen. Hori da, bai, DBH bukatu neban, eta DBH iruan ja, azten dia komentatzen zuri DBH bukatutakoan zein biozun, batxillergoa normalena, batxillergoa, baina bueno, nik ez nahi batxillergoa. Azkenean nahiz izan inoiz zona ikasketetan, eta hasieran Miguel Altuna hor Bergarako eskola bat, hori neukan buruan, jente gehienak hori txendabelako, etxetik gertu, ez dakiz zer. Baina egun baten, Aitxa eta Majunzian ize bat Osabakin Zumarra gara poteatzera, eta Osabak komentari xatin zeban, izisti ditxezala eskola hori, Fraisoro eskola. Eta hasieran txokau, eta joder, gainera inbiarri izan eman, astelenetik ostiralera, etxetik kanpo. Eta 15 urtekin, eta hasieran txokau. Baina, gero azkenean animau nintzen poliki-poliki guztau itxejat, albazan hemendi bizitzeko, gaizki irtetzen bazan, 15 urte neukan irtengo nintzen 18 urtekin, lehen hau, eta neukan denporia beste zoez itxeko. Eta azkenean, Gustau jatzun, ez? Gustau jatzun. Zela pizan zan esperientzia Fraisoron? Nik oso nare manoan. Gazte asko egoten, gazte batzuk egoten zari, ez da? Bai, gehienak nire adinekuak, gero 2 urte zartxua bai, eta gero egoten da 30 urteko jentia, egoten da. Han ezagutu zinen orduan benetan zezan lehenengo sektoria? Bai, lehenengo kontaktua sektoriakin izan zen Fraisoron. Ondo gogoratzen duzu? Nik oso ondo. Zeintzuk ze adarri desberdin ikutzen die Fraisoron zaziela? Suposatzen dut zinela bakarrik abeltzen zan ibiliko? Bueno, izaten da hortuko gauza lehenengo urtean gehiago, eta gero bigarren urtean gehiago ganaua, baina ez beixa bakarrik. Zaten da, beixak, ardixak, ikusten duzu pixka danetik. Eta zuri gehien guztu jatzuna beixena izan zen? Bai, niri beti danik deitzu izan dozte geisha beixak. Eta zuk duala itxeko aukeria beukizaben, eta hemen izaben duala edo bertan, praktikak itzen di, ezta? Bai, hori da, inoan urtebete dual, itxene bala udan ineban lana, eta gero aztian zihar itxene ban, klasean eguanean astelenetan etortzen nintzen, eta gero aste hartetik ostiralera ikasketak. Zeran ikusten duzu ontxe bertan, Aratz? Gaztiak, lehen sektoria? Bueno, justo enpresa hau da gazte desente dago. Baina bai dago komentarixoak eta esate dute jente bila, beste inguruko granjak jente bila, kesi hau jubila unbida, kesi beste ez dakiz zer. Ondo ez dago, baina bueno. Batzu basase gogotxu behintzat, ez? Bai, batzuk bai. Gogotxu bizariena, baina egisa da igual, gero ez da industriara bideratu dagoela gure lan mundua, ez da? Bai, hori bai. Geixo lan baldintza errexau edo isialdira be lotu hau, azkenean hori lotzen zau apur bat, ez? Geixo da baserritik juten dian enpresara, kaletik baserrira baino. Zizango zotzasun adibidez, norbait txegi, ez? Ontsa ikasketa dauka maitxu, animalizauko guztoko dauko. Animoko zauen mundu honetara murgiltzera? Nik bai. Azkenean hemen lan itxeko bai guztan bijatzu, ze da oso ordu asko sartu behar dira eta
baina eske gustatzen majatzu honi ikusti hola, da barruan eske da sentimentu bat hola esplikatzea bezaia dana. Gustatu itxe jatzu ikustu zuela gustora eta da... Bete itzen dut lan honek? Bai, hori da, alda esan bete. Bai. Ba, eskerrik asko Aratz, egun eskuzune informazio ganagatik. Zuei. Eta Berlin sektoriak aurrera jarraitzen dauen, danon biharrezko izango dela eta. Bai, seguro baiet. Hementxe bukatuko dugu gure gaurko saioa. Lehen sektorea aztertu dugu gaur eta ikusitakoak ikusita eta entzundakoak entzunda, badugu zertaz hausna hartu hasteko eta behin geure elikadura eta erosteko ohituren inguruan. Laster etorriko garagu beste gai baten bueltako datuekin eta hortxe espero zaituztegu zuek ere. Bien bitartean ondo segi.